Euskadin lurralde osoan sakabanatuta dago. Ibaietan bizi dira, baina aintzira, urtegi edo estuarioetan ere ikus daitezke neguan. Goialdea urdin berdexka du, eta behealdea gaztainkara gorriska. Moko luzea eta zuzena du. Arrainak eta anfibioak jaten ditu, behatoki batetik behatu eta uretan murgildu zarrapatzeko. Galeria sakon bat zulatzen dute ibai baten ezpondan abia egiteko. Errunaldi bakoitzean 6-7 arrautza erruten ditu.